Gaurko parabolak erakusten digu eguneroko bizitzan hartzen ditugun erabaki bakoitzak heriotza ondoren ondorioak izango dituztela. Adi gaurko parabola interesgarriari. Bazen gizon aberats bat. Purpuraz eta lio finez janzten zena. Eta egunero festa ederrak egiten zituena. Bazen Lazaro izeneko eskale bat ere. Haren ate ondoan egoten zena. Zauriz josia zegoen. Pozik asko jango zukeen aberatsaren maitik lurrera botatzen zutena. Txakurrek ere etorri eta zauriak miazkatzen zizkioten. Parabola hontan, bi pertsonaia nagusi daude. Izengabeko aberats bat eta Lazaro. Berehala nabaritzen dugu bi pertsonaien artean alde handiegia dagoela. Aberats anonimoaren janzkera oso garestia da. Purpura kolorezko jantziek diru kopuru handia balio zuten garaiaietan. Gainera, ikusten dugu aberats honek egunero izugarrizko festa handiak egiten zituela. Aldiz, Lazaro gaixoak eskatzean ematen ziotena besterik ez zuen. Arropa beharrean zauriak zituen. Eta gainera, txakurrak bere zauriak miazkatzera etortzen ziren. Egun haietako txakurrak ez ziren gaur egungoak bezalakoak. Ondo zainduta daudela, ondo usaitzen dutela, gaixotasunen aurkako txertoak dituztela. Lazarori miazkatzen zioten txakurrek ziurrenik gaizki usainduko zuten. Arkak usoz eta gaixotasunez beterik egongo ziren. Eta Lazaro bezain beste gose izango zuten. Gure gizartean, normalean, pertsona famatu edo aberatsenen izenak buruz dakizkigu. Ziurrenik Estatu Batuetako edo Errusiako presidentearen izena ezagutzen dezula, edo zure futbol talde gustoeneko aurrelariarena ere bai. Baina, nola deitzen da zure etxe ondoko supermerkatuan diru eske dabilen eskalea? Auskalo, ezta? Jesusek hemen eskema guztiak hausten ditu. Eskalearen izena ezagutzen du, baina aberatsarena ez da ideiarik. Horrek esaten digu, Jesusentzat, gizarteko baztertuenak ere beretzat garrantzi handia dutela. Goazen parabolarekin jarraitzea. Hil zen eskalea, eta Abramen ondora eraman zuten aingeruek. Hil zen aberatsa ere eta lur eman zioten. Hildakoen egointzan oinazez zegoela, begiak jaso eta Abram ikusi zuen urruti, eta Lazaro haren ondoan. Orduan deiadar egin zion. Aita Abram, erruki nitaz, bidalezazu Lazaro atzamar muturra uretan busti, eta niri mia freskatzera, kiskaltzen bainago sugar hauetan. Baina Abramek erantzun zion, seme, gogoratu zuk zorion franko izan zenuela bizitzan. Lazarok berriz zoritxarrak. Orain, hark atsegina aurkitu du hemen eta zuk oinazeak. Horrez gainera, leize handi bat dago zuen eta gure artean. Naita ere, ez dauka inork hemendik zuen gana igarotzerik, ez da hortik gure gana ere. Hemen Jesusek deskribatzen duen eszena arraro xamarra da, ezta? Lazaro zeruan dago lasai-lasai, betiko biziaz gozatzen, eta aberatsa infernu antzeko batean sufritzen. Parabolekin kontuz izan behar da, ez direlako denak literalki hartu behar. Parabola honek ez digu erakutsi nahi hil ondoren infernuko eta zeruko pertsonen artean hitz egiteko aukera izango denik. Hala balitz ezinezkoa izango litzateke zeruan daudenentzat zoriontsu izatea. Nola izango zara zoriontsu adibidez, zu zeruan bazaude eta egunero infernuan sufritzen ari den zure semearekin hitz egiten baduzu. Beraz, guk parabola hontatik atera behar duguna irakaspen nagusia da, eta ez dugu dena literalki hartu behar. Jesusek historia hau erabili zuen egun haietan ezagutzen zen Egiptoko kondaria bat zelako. Beraz, zer erakutsi nahi zigun Jesusek? Lehenik eta behin, denok, naiz eta behartsuak edo aberatsak izan, hil egingo garela. Hortaz, ez da inor libratuko.
Baina jarraian ikusten dugu heriotzan ez dela dena bukatzen. Bizia dagoela. Eta bizitzen ari garen bizitza hontan erabakitzen dela guk heriotza ondoren izango dugun zoria. Orduan, hiltzean batzuk betirako bizitzeko berpiztuko dira. Eta beste batzuk betirako hiltzeko. Eta galdera da, zergatik ez zegoen aberatsa Lazarorekin? Bere bizitzan behartsuak laguntzeko aukera izan zuen arren, ez zuelako egin. Lazaro gosez hiltzen eta bera jan edanean gelditu gabe. Lazaro bilutsik eta bera arropa leunez jantzita. Zein desberdina izango zen Lazaroren bizitza aberatsak laguntzeko erabakia hartu izan balu, baina ez zuen hartu. Ikasten dugun beste lezio bat da, hil ondoren ezin dugula bizitza hontan hartutako erabakia aldatu. Jesusek hemen ez digu erdiko punturik azaltzen. Edo bizitza, edo heriotza. Goazen parabolarekin jarraitzea. Aberatsak berriro, orduan aita Abraham bidal ezazu arren Lazaro gure aitaren etxera. 5 anaia ditut eta. Jar ditzala jakinaren gainean. Beraiek ere oinaze toki honetara etor ez daitezen. Abrahamek erantzun zion. Hor dituzte Moises eta profetak, entzun diezaietela. Hark oraindik ez, aita Abraham, hildakoren bat joaten bazaie, orduan bai bihotz berrituko direla. Baina Abrahamek erantzun zion, Moisesi eta profetei entzuten ez badiete, hildakoren bat piztuta ere, ez dute kasurik egingo. Aberatsak esaten du 5 anaia dituela, eta mesedez Lazaro haiengana bidaltzeko. Hildako berpiztu bat ikusten badute, damutu egingo direla, eta horrela, hil ondoren zerura joango dira. Eta zer esaten dio Abrahamek? Begira, aberats jauna, beraiek sinistu nahi badute, hor dute Biblia. Irakurri dezatela eta bertan dute sinistu nahi badute behar duten guztia. Hortan sinistu nahi ez badute, naiz eta hildako bat agertu, ez dute sinetsiko. Sinistu nahi ez duenak beti izango du ez sinisteko aitzaki eta arrazoiren bat. Eta hemen ez da kasualitatea Jesusek eskaliari jarri zion izena. Zergatik jarri zion Lazaro izena eta ez besteren bat? Jesusek bere Lazaro laguna hilda 4 egun eraman ostean judutar askoren aurrean berpiztu egin zuen. Eta mirari handi hori ikusita ez zuten beragan sinistu nahi izan. Beraz, sinistu nahi ez duenak, jainkoaren miraririk handiena ikusi dezake ez duela sinistuko. Baina bihotzez egia aurkitu nahi duenak eta hortarako Bibliara jotzen duenak, egon seguru aurkituko duela. Orduan, laburbilduz, parabola hontako lekzioak hauek dira. Lehenengo, heriotza ondoren bizitza dagoela, eta bertan 2 bide bakarrik daudela. Heriotza eta bizitza. Bigarren lekzioa, bizitza hontan hartzen ditugun erabakiek hurrengo bizitzan jasoko duguna baldintzatzen dutela. Eta azkena, 3. Sinistu nahi ez duenarentzat beti egongo direla ez sinisteko arrazoiak, baina sinistu nahi duenarentzat Biblian sinisteko behar adina arrazoi aurkituko dituela. Hurrengo bideoan emakume alarguna eta epailearen parabolak ezkutatzen dituen irakaspen harrigarriak aztertuko ditugu. Etzazu galdu, jainkoak bedeinka zaitzala lagun.